Nola dastatu ilargia? Aspaldi zebiltzan aberriak peskizan ilargia nola dastatuko geza ote ze edo gazia zatitxo bat dastatu nahi zuten. Gauetan zerura begira egoten ziren tente jarrita lepoa luzatzen zuten baita zango besoak ere harrapatu nahirik alferrik zen guztia abere handienak ere ezin zuen ukitu. Halako batean, dortoka txikia mendi gorenera igo zen. Handik ilargira iritsi ahal izateko. Hain hartatik ilargia hurbil asko zegoen, baina hala ere dortokak ezin izan zuen ukitu. Orduan elefanteari egin zion dei. Nire bizkarrean igota ilargira iritsiko gara. Ilargia pentsatu zuen jolasean ari zirela. Eta elefantea hurbiltzen ari zitzaionean atzeratu egin zen apur bat. Elefantea ezin izan zuenez ilargia ukitu, jirafari egin zion dei. Nire bizkarrean igota ilargira iritsiko gara. Baina jirafa ikusitakoan ilargia goratu egin zen apurtxo bat. Eta jirafak lepoa luzatu eta luzatu aritu bazen ere ezin izan zuen ilargia ukitu eta egin zion dei zebrari. Nire bizkarrean igota ilargitik hurbilago egongo gara. Argiari gustatu egin zitzaion jolas hura eta berriro goratu zen urruntzeago. Zebrak egin ahalak egin zituen, baina ezin izan zuen ilargia ukitu eta lehoiari egin zion dei. Nire bizkar gainean igota agian iritsiko ginateke ilargira eta ilargiak lehoia ikusi zuenean urrundu egin zen ostera apurtxo bat. Oraingoan ere ezin izan zuten ilargia ukitu eta azeriari egin zioten dei. Nire bizkar gainean igota lortuko dugu. Bai, horixe esan zuen lehoiak. Azeria ikusi zueneko gorantz egin zuen berriz. Hutsa zen iristeko behar zutena, baina ilargia goratu egin zen ostera eta azeriak tximinoari egin zion dei. Oraingo honetan bai lortuko dugula. Tira, igo neure gainean. Ilargiak tximinoa ikusi orduko gorago egin zuen. Tximinoa aritzen zion usaina, baina ukitu. Bai zera. Eta saguari egin zion dei. Igo neure bizkarrean, ikusiko duzu nola iristen garen. Ilargiak honela esan zuen bere kolkorrako sagua ikusi zuenean. Halako bere txikia ezingo nau harrapatu. Eta jolas hartaz aspertu samarra baitzen. Zegoen lekuan gelditu zen. Orduan sagua dortokaren gainean igo zen, elefantearen gainean, jirafaren gainean. Zebraren gainean, lehoiaren gainean, azeriaren gainean, tximinoaren gainean, eta haginka eginda ilargiaren zatitxo bat hartu zuen. Dastatu zuen atsegin handia, eta ondoren mokadu bana eman zien. Tximinoari, azeriari, lehoiari, zebrari, jirafari, elefanteari eta dordokari. Eta ilargia dastatzean, denek dastatu ahal izan zuten nork bere gustukoen zuen huraxe. Gau hartan denek elkarrekin egin zuten lo. Arrainak dena ikusi arren ezer ulertu ez zuenez, honela galdetu zien. Zuek ere bazaretela hainbeste neke ilargira iristeko zeru goietan ez duzue ikusten hemen bertan uretan beste bat dugula eskuran. Egia ala gezurra, begi bien artean, sudurra. Gezurra ala egia, sudurraren ondoan, begia.